Okerkale irratia. Ibaitzu. Kaixo eta ongi etorri, hemen gaude, azkenean, laugarren programa, Manex? Bai, Ibaizuren laugarren programa, ez genuen uste hainbeste irango zuenik? Egin etxean zuen porrak, 10 helduko tegara, ez? Ba, ez da iba, iritsiko tegaran 10, baina hemen gaude. Laugarren programa eta gaurkoan beste gonbidatu berezi batekin, ez da? Bai, oso berezia, oso berezia. Berezia, bai. Especial. Bai. Eneko Arriola, gurean, enekito bezala ezaguna, deban. Beste inbeste izenekin, baina bai, enekito. Gerturatu mikrofonora, mesedez. Bai. Beste hainbat izen. Adibidez? Potxi pirata eta alias Champi. Eta Batman. Batman, baina ja hori jende zarrantzat. Zuen kintakoak. Batman. Aloro horrelako abestiak jarri edo abestiakin, bueno, este baino ondo abesten. Gure irratsaioari hasiera ematen dion Ghostbusters abestiak, arazoak eman dizkigu, ez da, Manix? Bai, arazoak eta hemendik sentitzen dugula. Salatu nahi dugu. Sentitzen dugula. YouTuberen jarrera. Eta behin, batez ere Errusiatik entzuten gaituzten Baina entzule guzti hori. azaldu pixkat, Manix. Kontua da Ghostbustersen abestia. Antza denez, egile eskubide kontuagatik Errusian ezin da entzun. Hori da, YouTuberen arabera, herrialde batzutan gure programa ezin da entzun, Ghostbusters abestia jartziagatik, eta ze herrialde dira, eta klik egitean, herrialde bakarra agertzen da, ezta? Errusia. Eta kejatzen ari zaizkigu gure entzule errusiarrak. Badakizue, IPA aldatu, zuen ordenagailuei, eta entzun ibaizu Errusiatik ere. Hori. Gainera badakizue gu olentzeroen alde gaudela. Eta Errusiatik Basilik Volgogradotik hain zuzen. bidali digu audio bat. Kexa audio bat. Eta baita ere, animoak ematen, txartuko naiz gure korreora, eta jarri ingo izuet. Нам очень жаль, я Василий, я постараюсь сменить IP и восстановить Советский Союз. Со Сталиным такого не было. Ленин, партия и Байцзу. Bueno, Anderea, hotxa dauka, gure Basilik, ez da? Nahiko robot Anderea. Nik uste nun, Errusian emakumek ere gizona hotxa zekatela. Pelikuletan horrela erakutsi izan digute. Agian Siriren lenguzin Eta Basili zenarekin ere. Basiri. Eta, hori, mendik, Basiliri gorentziak. Bai, doluminak ere. Orain arte biali eguten lehenengo audioa. Los Angeleseko entzuleok ikasi. Bai, mesedez. Bai, askoak ikasteko hiek. Eta, zer tokatzen zaigu lehenengo pausu bezala? Betiko lez albistegia, ez da? Vale. Albistegia. Bing Noticias. A ver, Bagoaz. Eta hemen gaude, aceptar, sí a todo, Bing News. Ez bali maizu, Lehenu erikita. segundu bat, ez bali maizu mosten eta lan gehiago da, gero, dan entzun berda, dana mosteko. Baina tik letra zaratan. Bai, baina, tik eta moztu. Vale. Albiste serioa oraingoan. El Paisek dionagatik, el presidente de Ecuador, Guillermo Lasso, disuelve el Parlamento para evitar su posible destitución. Hostia, Ecuadorren parlamentua dago, orduan. Hori emate. Hori da, lehenengo notizia gaurkoa. Bai. Eta gainera ematen duenagatik. Bueno,
zegoen, disuelve el Hori da. parlamento. Ja ez da. Cual Ja. azucarillo. Bai, esan dezakegu Ekuadorreko parlamentuak kolakauari irabazi diola ja. Ze Ekuadorreko parlamentua disolbatzen da, Eta kolakaua eta ez. kolakaua ez. Bueno, bai, berotzen bezu bai. Bueno, enekito teknikaren bat, kolakau Bai. zalentzat. Nik leheno txikitan egiten, bueno, beste basat ez desango, porque gizton guarra da, baina... Oin da momentua. Bueno, nik leheno txikitan egiten nun kolakaua bota lehenengo, hau da, hartzen du edalontzia, Kolakaua Kolakaua. zenbat... hiru goiara- kutsara, Vale, hiru. ondo. Osea, gainea, Bai, kutsara sopera, esaten da. Eta potente Hori gara, da. ezta? Botatzen nun, eta gero botatzen nun gaieta. Baina, kras, botatzen nun esnia, eta egiten nun papilla bat, bueno. Debako edifizio sarrenak horrekin irauten dula beste 200 urte. Eta, barrura. Eta hori da, teknika eneko. Gero ez dira teknika estandar da, berotzia oso ondo esnia, eta botatzen zu kolakaua, eta jazta. Eta zein da debako edifizio zarrena? Ez dakit ba, Nik leheno esango nun, leheno mitiko Hartzabal fondoen zeun kaseta beltz hori. Hartzabal. Hartzabal ez. Lasao. Casampo. Casakampo hori, ja. Hortxe. Hori bai, baina ja, eso sí que se ha disuelto. Nik uste kresala hotela edo horrela izango gala, ez? Baina ja berritzen nahi da, orduan Hori ja da, sarrena bai. ez da. Ja sarrena izatiari. Edo sokoa, edo... Egia da oso gaizki zahartu da nerekin bat dala, kresalan nerekina. Bai. Hori egia da. Ja, saskan, Nola dakizueneko? Barrone egon zera noiz baitala? bai, nire makitezen orlan, txabal. Ni juteritzan badenak hartzera horra. Madalenak bakarrik, bajilarik ez edo... Ez, enintzan nahin ruin, tio. Osea, bintzat horian askan etxion. Mhm. 400 eurotik bera, solo hurto, no es robo, Hori da. Gaurko jakintza ez antzua. Yo lo cogía prestado, esaten bezala. Zela ya... Bueno, albistegia ez digua inondo, así que igual, lehengo programari men eginez, Los Angeleseko eguraldia... Kiroleko albistea saltatuko dugu orduan. Bai, Vale. A ber, ba, Los Angeleseko eguraldia. A ber, ba, Los Angelesen eguraldia... aingeruen iria. Aingeruen irian eguraldia. Eneko? Ze eguraldi? Eguzkitsua. Eguzkitsua. Bai, biharro Más o egintzat. menos. Bueno, No. kalima jartzen du, Kalima. Uh. Ne, naiz kalimotxo. Eta ia 160ko umedadia. ¿Ves? Bastante. Humedadea bai, baina prezipitazioak Gutxi. 0. Lainoren bat edo beste pasatuko da, hola... adurra Espainetan duela usteko Kaliforniako arroz... Koyotei. Koyoteak, horrelaxe, lagako ditu. Lerdea dariola. Garako eguraldi iragarpena dirudi. Jose Landa edo temporak edo zose gehitu. Bai, Ja. esan genezake, eguraldi ona egingo duela seguruenik, tristea eta betarte ilunekoa izan daitekeen arren batzuetan, horrelako zerbait izan daiteke adibidez. Bai, noski. Horrekin asmatzen duzu beti. Bueno, eta Euskal Herrian, aingeruen irian dugun eguraldia jakin ostean, zerrekin joango gara? Manex? Ba, urrengo sekzioa, bueltan da jakintza antzua. Bueno. Gaurko jakintza antzua. Bueno, ba, esaiguzu, Alex, zein da gaurko jakintza antzua? Ba, gaurko jakintza antzua atalean fruitu bati buruz arituko gara. Aguakatea, hain zuzen. Aua. Jate aldezue, aguakatea, eneko? Bai, entxaladan. Ia ez da guzti. Da tostadetan. Bueno, ba, aguakatea, euskeraz aguakatea bezala ezagutzen dugun fruitu hori, fruitu horrek beste izen batzuk zituen jatorriz edo Ameriketako jatorrizko hizkuntzetan. Ala nola, Abokado. ez,
kupanda, tzitzito edo aguacatl. Aguacatl. Aguacatel nik uste dela, behin jaten zola eta hortzak egin zula mingaina eta aguacatel. Igual Euskaltelek bere urrengo Bai. publizidadean erabiliko du, hitzau, beraz royaltiak pasa mesedez. Bueno, aguacatl hitza, Mexikoko nahuatl hizkuntzatik datorren hitza da, Mexictl. Mexictl, Aguacatl. eta nahuatl eraz, badakizu ze esan nahi duena, aguacatl. Aguacatel. Esan nahi duen, esaten duen, ez da oso argi gelditzen. Buah, ez dakit, Ba, testikulo edo barrabil esan nahi du, aguacatl. Karo, harrapako zuen horta. Eta ez da kasualidadea. Izan ere, inkek, maiek eta aztekek sexu pizgarri moduan edo afrodisiako modura erabiltzen zuten fruitu hau. Baltzen ekiten? Ez. Bueno, eneko, eta zuk sexu pizgarri edo afrodisiako bezala zer erabiltzen duzu? Nik ez dakit, baina dakat, eske, hau konta den behar. Baina eneko ez, enekotl. Enekotl ez, baina, sexurako ona izan behar, Pablo Ronen galtzerdia bezala, diala aguakatiak. Imagina, zu zela hor. A ver, azaldu hori, Bai, beraz, eneko eske, hau da, ur oso da. handitan sartu zera, eta... Bai. Imagina, zu gatzala hor, pam, eta de repente, basua zela hor neskakin, mutiakin, eta batian ikuste zu hor, barruan zauzela, eta aguakate galtzerdi bat, oza, galtzerdi batzuk aguakatiekin. Osea, imagina, horre baiak ala flow, osea, imagina, osea, aguakatl. Bai, horrelako magia simpatiko estiloko zerbait, Bai. ez? Izango da. Bai. Nik uste ja bere oroitzapenean gehauka dela hori. Zango, aguakatl. Baina galdera da, aguakatearen efektu afrodisiakoa ez du nolabait kontrastatuko Pablo Ronen galtzerdi batek dakan efektu antiafrodisiakoak. Ez, nik uste haunditu iten dula horrek. Bai. Bueno, mendik, gorantziak Pablo Roni, ezta? Bai, hande Pablito. Bueno, atalarekin amaitzeko pare bat berezitasun edo datu kurioso botako ditugu. Bota. Baltzen egiten Super Bowleko partidek irauten duten bitartean, 24,3 milioi kilogramo guacamole jaten direla. Hori bai dela guacamole Super Bowl bat. Aguakate bowl bat 6,022 biderramar ber 23 aguakatek osatzen dute. Zehazki zenbaki hau da numero de abogadro edo abokado deitzen dena. Guretzat abokado. Bueno, eskerrik asko Manex eta esandakoarekin jarraituz. 24,3 milioi kilo. Hau da, futbol amerikarreko kantxa bat, estali daiteke kopuru honekin 7 metroko lodierarekin. Joder. Estali afrodisiakoa delako izango da, ez? Hori da, estaltzea prozesu bezala. Hori da. Ez que egia bizio gala, Osa, azteza jaten ezin dezu gelditu. Ze ume mota aterako litzateke futbol amerikarreko zelai baten eta aguakate baten hibridazio bidez. Hola itzituna, aguakatel. Barrabellak ez dakit, baina testosterona Seguru. seguru. Tope. Bueno, eta atalarekin amaitzeko, azken datu kurioso bezala, aguakatearen nazioarteko eguna existitzen da. Uztailaren 31. Beraz, Galtzerde jartzea denak. entzulen artean uztailaren 31an jaiotako horik badago, jakin, aguakatea erabiliz dutela zuen ernaltze prozesuan. Eta nazioarteko eguna dela Latinoamerikan produzitu eta mendebaldeko herrialde garatuetan jaten delako. Bueno, aguakatearekin igual nahiko izango dugu, aguakatl horrekin. Bai. Eta ze Eta puntu Pablo tokatzen Ronen. zaigu gaur? Pablo Rondel. Aguakatel atalarekin amaituta sakutora jungo gara, ezta? Bai, zergatik ez? Bai. Zua dozeneko. Eragiok mutil. Alô, meu povão! Vamos festejar! Inspirazioaren zakutoa. Vamos celebrar! Quero festejar essa explosão! Vem,
Bueno, Maneix, eta zer berri gaurko zakutoan? Ba, orentxe jakingo dugu. A ber, lehenengo paperean, zer dioen. Eneko, Bota. zuretzat galdera hau. Inoiz, maskotarik izan duzu? Buah. Eta bigarren zatia. Zein? Buah. Eske, hau da, historio oso ona. Ukitut, osea, 3 maskota. Bat, lehengoa kanario bat, zala, el depredador de Mogel. Osea, eukinun kanario bat, eta... Izena? Ene horatzen, osea, aspalditan. Basmatu bat. Ba, Xistor. Txistor, Ez. txistor. Saúl edolako zerbait izan. Saúl. Kanario izena, ez? Beti ordu bete berandu, ibiliko Saúl. zan. Saúl. Total. Saúl etorri zan etxera hor, ni superposik, baina ikusten nion deprimidillo, hor triste. Eta zen amari, jo, ama, karri beste kanario bat. Venga, karri genuen beste kanario bat. Mojo picón. izena Mojo jarri. picón. Saúl, como era el depredador de Mogel, lehenengo abiestiak oso ondo, baina de repente, Depredadoren mota hori da. Bai. jun zan, eta hasi zitzaion hor, tanteatzen, eta esnobintzen urrengo gunean, eta batian, jo, hilda zen. Saúl biziri... Saúl edo Mojo Picón? Mojo Picón. Mojo Picón. Estaba ya... Eta de repente... O sea que picón mojo. No, le picó, porque quiso un picotazo que sacan buruan. Eta esan nion amari, jo, a ver. Gau, nien nintzen entean, hau, osea, entean nintzen oin dela 3 urte. Hostia. Izan zan, un duelo, inozentziak askoz gehiago balio du hori baino. Baina imagina uste duelo kino nintzen ni, oin dela 3 urte arte. Total, esan nion, kartze du beste bat, porque seguramente hilko zan, yo que sé, katarro. Kasualidades, ez? Hori da. Beste batek argi nion, eta Saulek berdina izun. Eta bengoan nerama entera bizan. Eta berdina. Bueno, 6 jarriko diogu beste Txistor, kanariari. Teide edolako bat. Teide, venga, Teide. Teide, eta de repente... Edo Chesterfield. Chesterfield. Baina hori ez dugu inoiz jakingo tabakoak hiltzun edo... Total. Berdina gertatu zela, eta total. Saulek hiltze zitula bere biktimak apikotazos. Osea, ite zizkion zuluak... Beste galdera, nola bestela hilko du kanario batek beste bat? Taki, mila modu aldia, baina eski... Gau, nik enon ikusi hori. Batian, entabentzaren dela 3 urte, eta nik inion, inion hor entierro bat, San Roqueko ermitan... Chimuelo hori bezala? Samuel hori hor, Saúl Chimuelo? Chimuelo. María, Señor Jesús, lleva el chimuelo al ataúd. Ave María, Don Cristo, lleva el chimuelo a su lugar. Chimuelo, descansa, ya estás en paz. Y ahora, el momento más triste de la jornada, sin duda. Adiós, chimuelo. Descansa en paz. Perro, weón, sale. Mierda, no. ¿Dónde coño? ¡Se lo comió! Inion Saúl ere Kristo hor entierroa, eta de repente, entabentzaren dela 3 urte, que era un asesino, tío. O sea, esan un... Ya está. O sea, hor gehiago zan, eta gero ekarren un txakur bat. Eta... Implikazio etikoak dazkan gauza bat sartzen da. Hiltzaile bat izateagatik eta kristau aldin bazara, San Roqueko ermitan hileta elizkizun bat ez edukitzea zilegi da edo eduki dezakezu. Mas? Eski galdera hori... Bueno, txakurrarekin jarraituko dugu da. Txakurrena da historia motza. Osea, txakurrenak ez daka bere puntxori, baina bain... Txakurrak zei zentzekan Miguel Ángel? Ez, Bell. Bell. Bella. Graham Bell. Eta, bueno, txakurra, si bas, oso ondo. Ordenagailu portatilen baten inspiratuta edo? Ez, sin más, ezakit, kizton perla dukiko nun. Eta baingoa, da, takatara katu bat, eta maluko. Eta bat, ni hor neun baskari baten. Bueno, txakurro horrekin ze pasazan. Txakurro horrekin ez da gaizto, izan mitiko txakurra etxean gatzen hor
Tio, ni bezala txikitan alperra, osea, Bai, esan ja, moiten. kakaiteko arazuak eta Etxean dituzun kaka cabrroiak, osea, esan moiten ez da kalera, osea, más vago que la chaqueta en guardia. Que perro, Qué perro. Ba, Muy perro. muy perro. Eta, total, txakurra hasi bas, baina katuana, eske dago oso zun bauta. Osea, nago ni goizeko orduetan hor, bueltatzen lanetikan, kiston kantzauta, eta de repente, irikitzen zatia da, karo, beltza da, baina nik ez diot ikusten. De repente, zapaltzio, miau, eta kiston hostia hartzeet, eta botanun mitiko txamarra txintxilikatzen dilekuan. Ba, mitiko hori. Bai, pertxerua. Pertxerua. Eta botanun... Pertxero bat ere eukidezu etxean, Bai, bat baino gehiago, tamalez. Dia, beste da krimen. Ba, botanun engantxe horintzen hola, eta botanun pertxerua, rebentanun lampara bat, ez nauzan nire ama petzerun neola moskorra, y pues así, hasta ahí. Pentsatuzun edo mozkorra zen. Ez, osea, lanetin etorren, tío. Osea, Bueno, nik mozkortu nun jendia, eta berna, osea... Badago jendea, lanetik mozkorra etortzen. Bai, baina nik mozkortu iten dut, nik diru iraun. Nik gasolindegi batean egon naiz danean, eta esango nuke gehien saltzen genuen produktua garagardoa zala. Bai. Eta kontuan euki berda, nik lan egiten un gasolinera, zehola, bidean galdua. Bai. Egia bai. Gu hemen. Gu hemen. Besterik edukizu, eneko? Ni, animali bat naizela. Eta, bai, animali bat basea. Zetitzen dut egia esatea, baina animali bat basea. Eta zuk, Alex? Nik egia esan, maskota edo, desente izan ditut. Zure anaia bat? Bueno, hemendik oraintziak, Don Carlosi. Hori da. Zakurrak, batez ere, edo gehien maite ditudan Zakurrak. bai, animaliak. Baina, hortaz aparte... Deklarazio polemikoak. Bai, horiek. hori bai. Bai, noski. Haupa, goraintziak arkautera. Hortaz aparte ere, bi perikito izan itun. Koko eta kuki, bezala ezagunak. Horiek ere elkarril zian. Izen gogorra. Ez. Arra eta emia, eta badakigu ze pasatzen dan halako kasuetan, ezta? Kukitos. Betu perikito. Kukitxuz. Vaya pájaro está hecho, Buen pájaro, koko. Eta, ze amaiera dukizuten, hemen interesgarri. Familia. Bietako bat ez dakit koko kuki hiltzan, eta horti gutxira, aste betera edo bestia. Es que Penaz. penas, tío, benetan, osea, hitzen dio hola. Zuk ezin dezu hori esan. Tío, nere imaginación zeo nola. O sea, he sido engañado a masas. Hiltzaile bat zan, osea, Zaul hiltzaile, tío. Es que a masas urte arte... penaz etzan hil. Cago en Dios. Itxura iten zuen penaz egola, bikote berri bat eramaten. Eba, esan oso onak, osea, aktore oso onak zan, benetan, osea... Eta hortaz Zelenski aparte bezala. ere, barkau, bi dortoka ere izan genitun, izen igabeak. Deituko diegu Blastoise eta Squirtle. Squirtle. Bat oso hundia zen, eta bestia oso txikia. Ze, Imaginatzen dut handia blasto izan. Bai. ez alderantziz. Squirtle. Vale. Eta, bueno, jatek guakentze zion bat abestia, eta bat goze ziltzan. Joder. Zuzenien. Goze greba, tío. Ekaitz, goze greba. Es que historia hori... La ley de la selva. Eta, gehiago ekitezu? Hola, graziosorik ez. Ez. Nik bat edo beste eukidet. Ez dakit danak kontatzen hasteko beste... Top bat. Top, osea, top bat. Ba, Top iru. esango nuke, hola, eukin nun lehenengo animalia izan zala arrain naranja hauetako bat. Zuek kalkulatu dezakezu ze garaitako izango zen, Laranjusein izena zera mala. Zer pasa zitzaion? Ba itxuran ez txiki gelditzen zitzaion bere pezera. Eta goiz batetan alfombran topatu genuen. Ba, egizu, Hussein darrek eta euren erakoek alfombrak atsegin dituztela. Bai, ramadana izango, edo mekara begira, suposatzen dut, ezta? Bai, izan daiteke. Horita gero, lehenguzu batek dordoka bat oparitu zigun. Eta dordokek neguan hibernatu egiten omen dute. Ba, iritsi zan udaberria eta hibernatzen. Betirako geratu zen, hibernatzen. Hori da.
Eta, a ber, beste bat, abai, akortatzen naiz behin azterketa garai batetan Elgoibarko lagun batekin elkartu nintzala hemendik Gorentziak itziarri. Eta, ba, nola ikasteko gogo asko genekan untxi bat erostera juteko ideia. Bueno, untxi bat edo animali dendan zerbait erosteko ideiakin jun ginen. Eta han sartu ginen animali dendara, eta ikusi genuen nolako kaiolatxo bat. Akuri eta untxiz beteta, eta esan nion lagunari, zein hartuko dugu? Eta esan zuen, hori oso zatarra dala, eta erosi genuen, ezpadin bakizue angorako untxi bat zer dan, jarri Googleen. Edo Bingen. Eta imaginatu dezakezue horrelako untxi baten bizitza zeinen tragikoa izan daiteken. Uso. Bukake izena jarri genion. Eta gure Gasteizko balkoian bizi izan zen, harik eta baserrira eraman genuen arte, eta egun eder batean txakur bat baino motelagoa izan zen. Zapelaitzak eraman zuen betiko, esango dugu. Bai, hori esango diogu adibidez han zeuden umei. Hostia. Eta, bueno, beste batzuk ebitatuko ditugu gure luzatzeagatik, baina aipatu nahi nun igande gau batetan pisuan geundela gertatu zitzaiguna. Halako batean etorri izan gure Eibarko pisukidea, Gorentziak hemendik behai ere. Hor Gorantzien eguna da, Bai. Txakur batekin. Eta esan genion, txakur hau nondik atezu. Arkautetik. Eta nik eta beste lagun batek asteburu honetan dekalentada, txakurra metro erdiko altura zekan, etzan edo nolako txakurra. Igual saldi bat gehiago, Zatarra, Ardi bat. ardi bat bezain zatarra. Zan. Eta berotu inomentzian eta perrerara juntzian. Eta hartu omen zuten perrerako nagusiak eman zien lehenengo txakurra. Dano dakigu hori ez dela ideia ona. Ez. Zu perrerakoa izango aldin bazinan, ze txakur erakutsiko zeinan lehenengo txakur bila datorren nahi. Desentiena, ez? Bai, ez da? Bai, ez? Bueno, Bai. a ver, segun, igual... Zatarrena, inor nahi ez duna. Beh, Bueno, Ron jarri zioten izena, eta Gorentziak Pablo eta Julia Ronier. beste behin. eta buztana motza zeukanez, Ron sinkola bezala bataiatu genuen. Ba, hori ez una, Eta venga, guazen beste bat ateratzera. Batek maskotaren bat gehiago aipagarri espaldin badaka. Ea zer dion urrengo paperak. Tititin. Vale. Bomba bihurtu daitezken animaliak. Eta bueno, erabilera proposamenak ere onartzen dira. Adibidez, bomba katuak. Bomba katzeko erabili daitekena. Bomba katu egiteko. Adibidez, bomba lapa. Gero katuekin eta bombekin, anekdota bat edo badaukat, baina, galderari erantzunez, botako eta adibidez... Kopiado a portapapeles utziko dugu. Hori da. Urtsintxa bat, nola dia? Egalari horietakoa. Bai, horietako bat. Eta ze erabilera izan dezake, adibidez? Tipo dron. Bota eta jarraitzen duan. Hemendik Ostia. Pablo Dron eta Julia Droni... Katuen anekdota kendu eta subo la puesta. Beste anekdota bat. Atzo gertau zitzaiten gauza bat. Oso jartua. Ba. A ver, bota. Atosten, pintxo bat jaten eta kafe bat hartzen goizian, eta patxizar bat, nola da? Patxizar bomba bat. Erderaz nola da? Ba, mitiko txiki. Jendeak ezakitzen patxizar. Gorrion. Gorrion Patxizarra txurrastana. etxe txolarrea ere. Bueno, Bezala patxizar bat, maire igotzen nire pintxoa jatea, baina flipa hoitezue, superagresibo, begira eta dana. Ikuste zitzaion de maligno. Pintxau gabe denbora eramango Eta, zen. hola, eskuekin Poseído. tipo keinuain aldeiteko, eta berriz, baina platerea nioe. 3 aldiz. Talboko maikoak esan zian, ostia. Eipala, ostia. Hola, flipatzen, eta nire zen, jode, gozetuta, ongo, gau. Bai, gozetuta ez, si da oskriston potolo. Osea, flipa bitezu, si, eski, oie bai dela bomba batzuk, dikiston potolo. Ba, argibili
igual momentu batean estanda ingo dutela. Hemendikan abisatzen diegu Autoridade. zerbitzu sekretu desberdinei, Baso zainei. turriren bizitzakin amaitu nahi baldin baduzute, txolarre bomba bat bere pintxoa jateko orduan bidaltzea teknika egokia izan daitekela. Bai. Nik benetan esati zuet, altzain itzan, maiti eta piroin itzan, hartu nun kafia traguan eta piroin itzan. Te ganó la guerra, tío. Me ganó la puta guerra. Bai. Ta pintxoa jantzun. Ezakit, osea, igual Platera apurren jauta bato, zen. baina igual igolza la mai gaina bialita geho, bost aldize. Mai gaina platerea, osea, Hartu eta pintxoa sartu. Bueno, Plast. haizu, hori da, ogi bat Tartianin. goitik bestia betik, Eta ya está, hanka kendu eta listo, barrura. zurrengoan hijo puta dituzian nahi esango yo, que no hizo bien su trabajo, que acabe lo que empezó. Horre ya estu egan gehiago ingo. Que hijo de puta. Bueno, azken hau zentsuratu egingo Bai. dugu. Zentsura. Bomba bihurtu daitezken animali gehiago? Babosa bat. Babosa bat. Bai, zeizu zuazibiten zapaltzezu, horrek esplotatzen du, Ze limakua? egitiz, bai, naranjatatzen da, hor, plast. Zenik horrekin, ia irikin un burua. Osea, ni joan korrika hor, irrixuko pasotikan, eta zapaldu nun babosa bat, demitiko, baba horietako, Bai, izena ondo jarrita da. Bai, hori, bai. Bai, nun txirriz, eta kizton piñazo hartu nun. Osea, babosa batengatik, casi me mate una babosa. Pez de chiste, pero no. Osea, benetan, Eta horrekitu, plast! Eta gero, hor geuzan bere bizitza. Nik aurra zeitu nun, baina beak ez. Hombre, bai, nik ulertzen dute bomba animalien logika dela animaliak ez dula bizirauten. Nola, pez globo ere aldi izan horrek gehiagin inflatzen baldin ba, puf! Hombre, pez globo hori helioakin betetzen baldin baduzu, bota dezakezu airez. Hori, Bueno, edo atmosferara. bai, eta ia ez da bultatzen Eta Bai, gutxiko berantzeko zerbait, ez? zean bat, sateliten bat bota o... Bai, o bastante droiden satelite, bat. bastante satelite. Estatu batuak pasatzen utzi alde batetik bestera, eta zenbat milioi euroko misil bat botatzen dioten. Ez, lako esperpento Bai. batean. Bale, nik uste bomba animalia gehiago okurritzen espaldin mazaizkiu, katuan, portapapelesetik katuan historio bateako deula. Bai, izan zan hau dokumental bat, BBC-ko dokumental bat, hola animalien dokumental bat, zala katuen inguruan eta altura batetik erortzen dianean eta ze portaera eta nola erortzen dian, azterte zuan, hola, zientifikoki. Eta hor, bueno, zurekin ikusi nun man, esasik lagundu jazu pixka kontatzen. Ez da goratzen. Anekdota bat kontatzen zuten, New Yorkeko edifizio altu edo rascacielos horietako bat. New Yorken pare bat gutxio daude altuetakoak. Bai, bi horiek enduta, Beste bat. beste bat, Bai. ez dakizan 70 piko garren pixutik edo, osea, Bai. Ostia, Bai, 200 balitz ere antzera. hori da, eske hori izan ikerketaren emaitzetako bat. Usted, eta hau ja, bueno, Baina, asmatzen datu duten zientifikoak dizugu, asmatzera goaz, naiz ondo oroitzen. Asmatutako datu zientifikoa. Baina nola baita esatearren, esate zuten, 14 pixu batetik gora bada, ja velocidade berdinean erortzen da lakatu bat. Ki, Hau da, Maximora. Planea egiten du. hori da, maksimo hartzen dula, abiadura maksimo hartzen dula, eta ordun berdin diola, 15 garren pixu batetik bota, edo Edo 200 garren pixu batetik bota, ze abiadura berdinean erortzen da. Bale? Eta katuek, itxura danez dake sistema bat, aldakan edo, bueno, bizkarrezurrian, bueno, lagundu kontatzen. Bai, batematek grafikok ikusi nahi badu, jarri dezala gatos a gravedad zero, YouTubeen. Eta ikusiko du nola dakaten gaitasuna gorputz erdi giratzeko eta gero beste erdi Hori da. eta zutik erortzeko. hori, beti zutik erortzen dira. Beti zutik erortzen dira. Nik proba nuen ekatuekin. Jode, neko. Baina, tio, 73 garren Ibaizu- pixutik. Ez. Ba, orduan ez da kameritorik. Zukaldetik Eta aparte, sala. ibaizu, animalien maltratuaren aurka dagoen programa bada. Bai. Bueno, Eta horrelako... kasuan kasu. Baina, horrelako... Ez, baina zik guztabite zitzaion. Bueno, vale, gustatzen Ja, baldin ja. bazitzaion, ja, Ja, ja. beste, osea, hortan ez gara sartuko, porque hay que son sus tradiciones y hay que respetarlas. Hortakoak ataldaka. Bueno, anekdotarekin amaitzeko,
ba ez dakit, 70 pisutik New Yorken katu bat ero izan leiotik bera, eta berriz ere etxera igo zen. Okerrezpanago, Okerrezpanago, hankaren bat, eta ez, letagin bat. Hori, letagin bat, bere Impactuekin. impactuak buru aurrera juntzitzaion impactuakin eta hau, lurra Katu jozuan, buru handia izango zen. baina ez zitzaiola ezer pasa. Zutik ero esango izala, dugu. vamos. Hala ere, esango dugu, katua bat, baina Arratoi Perez bat. Bai, hortza, Hori, da, oso hori. ondo. Bai. Peritz. Arratoia. Peritz Arratoia. Peritz Arratoia. Euskitze. Bueno, agur bero bat, hemendik ere Peritzarratu ja. Xavier Pérez de Guzkitzeri. Javier. Espero dugu, Goñi eta Kokaren arteko, Goñi Koka versus Oñatz Bengoetxea eta ez naholaren arteko norgehiagokan ere bertan elkarri guztia ezta. Bueno, guzti honekin igual, jake kirolakin jarri gean, aprobetxatuko dugu eta de basketen lehen taldeak, gizonezkoen lehen taldeak, garaipena lortu zuen pasaden larun batean, eta rockeri deitzeko aprobetxatuko dugu, zehose dakan kontatzeko? Bai, eta igual, maskotez ere hitzein degunez, fiatorrekin lotuko dugu. Ez da txarra. Vale, guazen ditzea. Ey, marqué tu número, voy de vuelta, del otro lado no, por respuesta. PKPko kolaboa. Estoy cantando y se me escapa tu nombre, he intentado olvidar pero no creo que funcione. Bai, Roke jauna, kaixo. orain bai. Kaixo, Roke? Kaixo, Roke. Kaixo. Bai, hori da, ibai zutik. Bai. Zuzeneko deia. Oso ondo. Roke Arantzamendi, gure entzule fidelenetako bat, esango dugu, ez da? Eta presidente maitatua. Handi bezain maitea. Horren beste ez dakit. Aberatsen taldei inbidia gabea. Abestiak dioen bezala. Eta Euroliga jokatzea amets. Egunen baten iritsi ba. Bueno, Roke de basketeko lehendakaria, lehenik eta bain, zorionak. Eskerrik asko. Gipuzkoako lehen maiara igo delako, ez da? Eta doluminak ere bai. Aldi berean. Mendik aurrera porrotetik porrotera ebiliko zarete. Ez. Eta, gonbidatu berezi batekin gaude, gaur, Roke hemen, Eneko Arriola, Enekito bezala ezaguna. Edo Batman, edo Champi, edo... Hainbat mote ditu. Potxi pirata ere bai. Gure galdera da, pentsatu dezute de basketen maskota bat edukitzea? Bai, askotan egon horren inguruan hausnartzen, nita Ander. Bereziki hortan Ander albizu da benetan buruari buelta asko matezion. Eta ze ideia atera dia, o ze aukera dituzua? Eta izan dia, igual Ibai Zurako urrengo proposamena hori zen behartu da, zen maskota beharko luken de baskete. Gure okurritu zaizkigu... Mikel Goñi. Gure okurritu zaizkigu, txipiroia, kiskilla... Zergatik. Kiskilloso. Itxasoarekin harremana zeukaten olako elementoekin egin bueltak egia zan da. Mejillón zebra, mejillón tigre, Zebra. Bueno, tigre ere badago. Tigre. Hola, naranja edo beltza. mejilloi zebra batzuk eta mejilloi tigre bat zebren atzetik. Hori perla da serio. Hori ere izan daiteke. Edo krisia surimi. Azkeneko argazkia bialdu zidan izan zen 8 bat. Baina esaten nien 8ak debarekin zer ikusi gutxi zeukala. Eta oso mitikoa, nik bentsat ikusien desaten. Edo txitxarro bat. Bueno, izan daiteke baten bat etxera 8 inda juten dana. Erabili daiteke horretarako. Nik ustala izan pepino de mar, holako bat, edo. Bueno, Roke, ordun gauza bat ingo dugu. Urrengo Ibaizuko lehiaketa izango da, ze maskota behar luken de basketek, baina trukean nahi dugu txapelketa horretan irabazle erteten dan proposamena indu nahi
de basketeko indumentaria Hori da, ofiziala. material sorta bat edo Hori da. botellin batzuk edo... Vale, hori diru zeinak negoziatu, segurazki, Oso ondo, oso ondo. iazna katalan xamarra dana esan beharra dago, diru kontuekin nahiko, Nor da diruzaina, katalan hori? Ander aldizu. Aha. Ba, Jordi. bueno, utziko deu kamiseta bat nahi degula. Eta tirantiak. Kamiseta bat nahi degula eta behai utziko diogula irabazle aukeratzen. Vale, hori da. Beraz, Hori da. telefonoa hartu beharko digula. Hori egin beharko zuen, negozio hori egin beharko dugu. Zuk badakazu, proposamen bereziren bat, horrela buruan lehiaketarako? Bueno, bota ditut hor kizkila egineko, ez da. Askotan esatezuan kizkila enroioarekin egia da. Gero apurtzeko eta erresa dala, orduan eske hor arrazoi parte bat da. Angula. Mozo. Kizkilak arazo bat dake, Zamorrua. eta da, kizkila bat jartzen baldin baduzu aristitarrak inguruan dauden leku batetan, janingo dutela. Buruta guzti gainea. Osea, aristitarrak jaio aurretik, deba inguruan kizkila mordo batzuen. Edo... Gaur egun Nik badira. beste proposamen bat dakat. Salbera bat. Ba, ez, nahi asko piko diot eta kisto monia gatorri. Osea, Bueno, lehiaketarako utziko dizugu. Lehiaketa hori da, Salbera. lehiaketa. Utziko dizugu proposatzen. Eta hoxe, Bueno, Roque, mil esker kolaborazio batik eta... Zuei, mil esker gogoratzarren Eta zorionak. Garaipena gozatu. Garaipenagatik. eskerrik asko. Opa de basket. kamisetaren zain geldituko ga. Aupa, ale. Oso ondo. Zintxo ibili. Bueno, Venga. Bueno, nire zuen filtrazio txiki bat egingo. Ui. hori. Esklusiba. Esklusiba, datorren temporaldirako ekipazio berriak. dator. Hostia. Bata naranja? Eta nobedade gehiago. Hostia. Baina hor Bombo berri bat igual, Gauza bat da filtrazioa titia eta beste bat autobomborako erabiltzea. Hori da. aprotxatu Merchandising. behar, noan, minutu hauek aprotxatu behar. Hori. Ba, orduan ningo dugu beho izubo eta nahi dugu ekipazio berriko kamiseta bat. Hori diru zeinakin negoziatu Ah, behar. beste behin marroiako ez da Hori ja tipasatzen. zailago, Bueno, negoziatu zuk eta ber zer lortzen dezun. Oso ondo. Bestela hemendik esaten diogu albizuri, sabemos dónde vives. Sabemos quién eres y en dónde estás metido. Bueno, Roque. Mil Ala, esker gombo. eta gabon. Bai, zuei ere. Ai, Venga, Ala. agur. Agur. Bueno, eta guztionekin zer, bagoaz, ezta? Bai, bagoaz, agurreneko. Bueno, enekito. Bueno, eskerrik asko Ibai zuri eta haupa okerkala irratia. Hori. Kanta honekin utziko zaituztegu, zuekin Adios Chimuelo Cumbia Remix. Venga, gora Euskadi. Agur. Así que descansa en paz, chimuelo. Ave María, Señor Jesús, es un chimuelo, alabado. Ave María, lleva el chimuelo a su lugar. No Cristo, lleva el chimuelo a su lugar. Chimuelo, ya descansa, ya estás en paz. Adiós, chimuelo, adiós, chimuelo, adiós, chimuelo. Pero bueno, graba esto cerca a mí.